Carlos García Durangoko PPko zinegotziak EH Bilduren ilegalizazioa eskatu du. Sare sozialetan argitaratutako mezu batean, Alemaniako alderdi naziarekin eta alderdi komunistarekin alderatu du Ezker Abertzaleko koalizioa, eta instituzioetatik kanpo egon behar dela adierazi du. Gernikako estatutuaren onarpenaren urteurrenean, inposaketa nazionalistez eta gure tradizioak, hizkuntza, sinesmenak eta kultura ordezkatu eta ezabatu izanaz ere mintzatu da. Zeberio eta Urdiain Ueman sartuko dira abenduaren 13an egiteko den urte amaierako bilkura nagusian behin onartuta. Honetxi ostean, 120 herri izango ditu udalerri euskaldunen mankomunitateak eta guztien artean 355.000 biztanle euskaldunek osatuko dute. Sidenor buru duen partzuergoak Talgoren ia 130 erosi du, 156 milioi euroren truke. Erosketaren berri izan ostean, Espainiako balore merkatuaren batzorde nazionalak Talgoren burtsako kotizazioa kautela zetetea erabaki du. Mikel Jauregi Jaurlaritzako industria sailburuak esan du, mugarri oso garrantzitsua dela urte amaitu aurretik operazioa gauzatu ahal izateko. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 7ko albistegira. Iruñeko gobernu taldeak, EH Bildu Geroa Baik eta Kontigo Zurekinek, PSN-ko udal taldearekin batera, legegintzaldiko aurrekontuen 3. akordioa sinatu dute, 283,78 milioirekin 2026-rako. Iruñeko udalak 283,7 milioi euroko aurrekontua izanen du 2026an. Gobernu taldeak, EH Bildu Geroa Bai eta Kontigo Zurekin eta PSN-ek lortutako akordioaren ostean. Bi alderdien arteko ondoko 3. aurrekontu ituna da. 2023ko zentsura mozioaz geroztik udalaren egonkortasuna sendotzen duena. Udaletxean sinatutako akordioak 4 milioi euro baino gehiagoko zuzenketak jasotzen ditu. Politika sozialak, etxe bizitza eta mugikortasun iraunkorra indartzeri buruzkoak. Akordioari dagokionez, esan behar dugu 283 milioi direla, eta beraz iazkoa baino 2,14 gehiago. Eta horrek islatzen du edo adierazten duena da berriro ere badugula inoiz Iruñan izandako aurrekonturik handienak. Aspektu konkretuei buruz, azpimarratu nahiko nuke etxe bizitzarena, guretzat lehentasun osoz. Gainera, 2024ko otsailetik, momentu horretan, kaleratu genuelako etxebizitza plana, garatzen ari garen etxebizitza plana. Inbertsio nagusien artean, Azpilagainan eta Rosadian etxebizitza eskuragarriak eraikitzea, Aldezarrean eta Bustintxurin etxebizitza kooperatibak bultzatzea eta Pio Amabia eta Sarasate pasalekua berurbanizatzea nabarmentzen dira. Aurrekontuak gainera bizikidetza eta segurtasun programak indartzen ditu. Polizia komunitarioko unitate gehiagorekin eta desgaitasunen bat duten familiei eta pertsonei arreta emateko zerbitzu berriekin. Joseba Siron alkateak nabarmendu du Iruñeko historia hurbileko konturik zabalenak eta sozialenak direla. Eta Marina Curiel bozeramaile sozialistak azpimarratu du itunak egonkortasuna ematen duela eta herritarren benetako beharrei erantzuten diela. Proiektua datorren astean eztabaidatuko da batzordean eta azaroaren 27an hasierako onarpena ematea aurreikusten da. Euskalgintzaren Kontseiluak Euskaltzaleon garaia da adierazpena aurkeztu du ostegun honetan Arantzazuko santutegian. Euskararen pizkunde berri baten hasiera aldarrikatu nahi izan du dokumentu honekin taldeak. Euskalgintzaren Kontseiluak Euskararen pizkunde berri baterako deialdia egin du ostegun honetan Arantzazuko santutegian. Bertan aurkeztu du Euskaltzaleon garaia da adierazpena hainbat eragileren babespean. Idurre Eskisabel Kontseiluko idazkari nagusia izan da adierazpena irakurtzea arduratu dena. Kezka adierazi du Eskisabelek Euskararen etorkizunaren inguruan. Normalizazio eta biziberritze prozesuan atzera egiteko arrisku handia dagoela ohartarazi du datu eta ikerketetan plazaratutakoaren arabera. Hala ere, egoeraren larritasuna islatzea ez du etxitzeko dei bat bezala ulertzerik nahi. Itxaropenerako dei hori egitera gatoz berriro Arantzazura. Pizkunde horren parte izandako hainbat euskaltzale lagun hartuta. Euskaltzaletasunaren itxaropena zabaltzera. Euskaltzaleon garaia dela esatera.
ekiteko garaia da. Azken hamarkadetan egindako bideari zintzo begiratu eta ondo zein gaizki egindakoetatik ikasi eta bide berriak abiatzekoa. Egungo erronkei kementsu heltzekoa. Euskaltzale izateko moduak ere anitzak direla azpimarratu du Eskisabelek. Adibide gisa, euskara jakinez, baina bere ondorengoei berau eskuratzeko aukera eman dietenen errealitateari erreparatu dio, edota beste hainbat erabakiren bidez, euskararen normalizazio eta biziberritzearen bultzatzaile bidakatu direnei. Hau da, eguneroko ekintzek duten garrantziari erreparatu dio. Euskararen etorkizuna jokoan dago. Eta berriro ere, euskaltzaletasuna lehen lerrora ekarri eta euskarari pizkunde berri bat emateko unea da. Eguneroko milaka erabaki, ekintza eta keinuren bidez. Baina ahaztu gabe, herritar bakarkakoen jardun horren gainetik, euskararen normalizazio eta biziberritzeak ezinbesteko dituela erabaki politikoak. Ofizialtasuna behar duela euskarak iparraldean eta Nafarroa osoan. Eta esia jarri behar zaiola Araba, Bizkai eta Gipuzkoan oldarraldi judizialaren bidez gertatzen ari den desofizializazio prozesuari. Eskisabel eta Euskalgintzaren Kontseiluko gainerako kideak ez dira bakarrik egon ekitaldi honetan. Euskalgintzako eragileen ordezkariak eta erreferentziazko euskaltzale ugari izan dira. Hala nola, Kontxita Beitia, Andereñoa, Miren Azkarate, Kike Amonarriz edota Paul Bilbao. Atxikimendua adirazi dute ere Mari Carmen Garmendiak, Sagrario Alemanek, Martxelo Tamendik edota Xabier Euskitzek. Halaber, euskararen larrialdi egoera alde batera utzi eta pizkunde berri horren lehen izpia pizten hasteko, datorren abenduaren 27an Bilbao Arenan egingo duten ekitaldira bertaratzeko deia luzatu du Kontseiluak beste behin ere. Sarrerak pizkundea.eus webgunean daude eskuragarri. Notizias de Gipuzkoa egunkariak bere 20. urteurrena ospatu du ostegun honetan San Telmo Museoan egindako ekitaldi batean. 300 bat pertsona hurbildu dira bertara, Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria barne. Donostiako San Telmo Museoan ospatu ditu Notizias de Gipuzkoak bere 20 urteak ostegun honetan. Ekitaldira 300 bat pertsona hurbildu dira, hoien artean Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. Pradalesek kazetaritza etikoa, zintzoa, independentea eta informatzeko bete beharrarekin konprometituta egon behar dela azpimarratu du. Demokrazia indartzea da gure garaiko erronka handienetako bat, eta guztion ardura gainera. Herri ordezkariei dagokigu erakunde demokratikoak sendotzea. Elkarbizitza, gardentasuna, elkarlana, zintzotasuna eta eredugarritasuna bermatuz. Bestalde, Eduardo Iribarren Notizias de Gipuzkoako zuzendariak jakinarazi du 20 urte hauetan ez direla gutxi izan ikasi dituzten gauzak. Egunkaria ireki eta berehala bizi izandako krisi ekonomikoa eta pandemia aipatu ditu, besteak beste. Duela 20 urteko azaroren 24an atera ginen kalera. Eta geroztik, 7.000-tik gora egunkari egin ditugu. Hasieran paperean, baina berehala paperean eta digitalean. Edo digitalean eta paperean, ze hori da inposatu den sekuentzia, ez? Egunkariko zuzendari nagusiak Juanjo Bañosek gaur egungo kazetaritzak bi erronkei aurre egin behar diela azaldu du. Batetik adimen artifiziala, ohartarazi duenez dimentsio berri honetara abiadura bizian egokitzera behartu arren, tresna berriek edukiak erraztu eta aberastu ere egin dituzte. Bestetik fake news direlakoak aipatu ditu, eta erronka hori irabaztea ezinbestekoa dela azpimarratu du. Ostegun honetan batzartu dira Arabako Foru Aldundiko ordezkari politikoak eta Maderas de Llodioko grebalarien ordezkariak. Bertan, Garnika enpresak 2023an 9 milioi euroko iruzur fiskala egin zuen aztertzeko eskatu diote Aldundiari. Maderas de Llodioko grebalariek Arabako Foru Aldundiari eskatu diote Garnika enpresak 2023an 9 milioi euroko iruzur fiskala egin ote zuen aztertzeko. Ostegun honetan bildu dira Aldundiko ordezkari politikoak eta Maderas de Llodioko grebalarien ordezkariak. Bertan beharginek jakinarazi dute enpresaren 2023ko kontuetan 9 milioi euroko desfasea ageri dela, bi dokumentazio desberdinetan. Azaldu dutenez merkataritza erregistroan Garnikak 13 milioi euroko negozio kopurua jaso du, baina espedientearen azalpen memorian 22 milioi euro agertzen direla salatu dute. Horren aurrean Arabako Foru Aldundiari hura ikertzeko
eskatu diote. Hala ere, Aldundiak aipatu duenez ez du tresna nahikorik enpresa sakatzeko. Aldiz, grebalariek konpainiari aurre egiteko modua badagoela ohartarazi dute. Maderas de Llodioko langileek irailean ekin zioten greba mugagabeari. Konpainiak abiatu nahi zituen 39 kaleratzeak salatzeko. Langileek Garnika enpresari egotzi diote kaleratzeak modu zikin eta arduragabean egitea. Azaldu dutenez, kaleratze gutunik edo abisurik ez zuten jaso lanposturik gabe geratzen zirela jakiteko. Greban hasi zirenetik erakunde publikoen esku hartzea eskatu dute. Jakinarazi oraindik ez dutela euren proposamenik jaso. Argi utzi dute gainera arazoa ez dutela haiek sortu, baizik eta lantokiak aiaraldetik kanpo eraman nahi dituzterek. Bilabesetako gidariek, Iruñerriko hiri autobusetakoek protesta karabana deitu dute datorren asterako. Mobilizazio horrekin, Moventis TCC enpresa personatu nahi dute, duela hilabete batzuetatik geldituta dagoen hitzarmen kolektiboaren negoziazioa desblokeatzeko. Soldatak, ordutegiak eta lan baldintzak hobetzea eskatu dute eta ohartarazi dute mobilizazioak areagotu ditzaketela zuzendaritzarekin izandako elkarrizketetan aurrerapenik egon ezean. Arratsalde honetan itsasoratu dute Pasaian San Juan Baleontziaren erreplika. Albaola itsaskultur faktoriak eraiki du 16. mendeko ontziaren kopia eta museoan bertan gauzatu da botadura. 100 lagun bertaratu dira ekitaldi historiko honen lekuko izateko asmoz, erakundeen ordezkariak tarteko. Han izan dira besteak beste Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakaria, Eider Mendoza Gipuzkoako diputatu nagusia eta Kanadako gobernuko hainbat ordezkari. Bihar egingo dute laugarrenez, EZK Fest jaialdia. Portugaleten izan da Xabi Alo lankidea, Beñat Goikoetxea antolatzailearekin. Indarrak hartuz aurrera itzen dugu, albuen zein daukozun gogora. Askotan aipatzen ez dugun Euskal Herriaren alde honetara osteratxoa egin dugu, Ibai Zabalen ezkerralde honetan ere badelako Euskal Herririk eta badira Euskara ardatz duten ekimenak antolatzen dutenik. Portugaleten da egitekoa aurtengo EZK Fest jaialdia, herritik eta herriarentzat ezkerraldeko militanteek 2022 geroztik antolatzen dutena. Beñat Goikoetxea daukagu zain, bera da jaialdiko antolatzailetako bat. Ibai Zabalen ezkerreko ertzean egin dugu hitzordua berarekin. Batzu ditzen diote Ezkerraldea Fest, guk EZK Fest esaten du, egia Ezkerraldean egiten dugun jaialdia dela, beste eragile askok eta askok egiten duten bezala. Eta, esango nuke pandemia garaian lagun batzuk elkartu ginela, bideodei batean elkartu ginela, eta batek esan zuen beste bateko azeukala ideia jaialdi bat egiteko Ezkerraldean, eta ez dakize, eta egia garai horretan Santurtzi eta Portuko kidea ginela, eta pentsatu genuen, Ezkerraldeko kontua izango zen, Sestauko eta Barakaldoko beste kide batzuekin ere elkartu behar ginela. Orduan, guk beti esaten dugu, ez dagoela ezer gure atzean, ez dagoela ez erakunderik, ez eragilerik, norbanakoak gara, herri mugimenduan eta beste basera batzuetan ere elkarre ezagutu dugu, eta lau herrietako kideok pentsatu genuen proiektua bian jartzea. Ordutik ez du utzik egin EZK Festek, eta sorrerako helburuei eusten die. Esaten duguna da normalean, alde batetik aisialdia, edo musikaren bueltan antolatzen den aisialdiari nolabait esan gure ekarpentxoa egin nahi diogula, ezkerraldean badakigu beste hainbat eragilek gauza asko egiten dituztela, ekimen asko antolatzen dituztela, jaialdiak antolatzen dituztela, eta guk gure ekarpen txikia egin nahi diogu, apaltasunez, ambizioz, baina apaltasunez, eta gure asmoa hori da. Bestalde batetik, kontziente gara ezkerraldea bezalako leku batean bizi garela, eta euskarak eta euskal kulturak bultzadatxoa behar dutela, eta gure asmoa da haiei ere plazatxo bat eskaintzea. Eta batez ere hori da asmoa. Egia da jaialdi antolatzen dugula autogestioan, auzolanean hori ere guretzako oso importantea da, eta egia da ez genukela aldatuko. Burua usteak ekartzen dizkigu, saia autogestioan gauzak antolatzea, baina gure helburu horiek gutxi asko orain arte bete ditu eta momentuz pozik gabiltza egindakoarekin. Lehenengo edizioa Portugaleten egin zuten, bigarrena Sestaon, Barakaldon 3. eta 4. atzera Portugaleten. Santurtzin ere badute asmoa egiteko aurrerantzean.
Saiatzen gara 4 herrietan egiten, egia esan, edo saiatu gara bintzat 4 herrietan egiten. 4. edizioa da hau, gure buruan zegoena zen edizio bakoitza herri batean egitea. Lehenengoa Portugaleten egin genuen, egia esan oso pozik egon gara egin dugun herri guztietan. Lehenengoa Portugalete, 2. Sestaun egin genuen eta 3. Barakaldon. Eta Portugaletera bueltatu gara, Santurtzin ez dugu lortu oraindik gauza batzuengatik eta besteengatik, kontu batzuengatik eta besteengatik ez dugu lortu antolatzea, gustatuko litzaiguke momenturen batean egitea, eta Portugaletera bueltatu gara. Herriak oso ondo hartu gintuen lehenengo urtean, egia beldurrez hasi ginela, azkenik elako topatu genuen, jendeak nola hartuko zuen jaialdia eta sarrera egingo zion, harrera izugarria egin zion herriak egia esan, eta beste leku batean, aurreko batean hor aurrean herrialdia parean egin genuelako, orain apura gora goaz, errepelega ingurura, eta egia esan bertara joaten gara lehenengo edizioan bezain beste gozatuko dugulakoan behintzat. Berezi, esango nuke ez daukala berezitasunik, eutsi diogula hasieratik izan garen horri. Esan du gauzak euskaratik eta euskaraz antolatu nahi ditugula, esan du emakumeak holtzan ere ikusi nahi ditugula, talde euskaldunak holtzan ikusi nahi ditugula, geure buruari esarri dizkiegu irizpide batzuk eta horrelako eskakizun batzuk, eta joan gara horiek betetzen, eta oso importantea da guretzat gauzak autogestioan eta auzolanean egitea. Orduan gauza horiek guztiak edo irizpide horiek guztiak bete ditugu eta printzipioz eutsi diogu hasieratik izan garen horri, egia esan. Larunbat honetan izango da aurtengo EZK Fest eta hainbat taldez gozatzeko aukera izango da. Arratsaldeko 4etan jaialdia irekiko du beranduegi erromeriak, gurekin egon ziren lehenengo urtean Portugaleten eta gu behintzat oso gustura egon ginen eurekin, espero dugu haiek ere gustura egon izana eta gurekin eukiko ditu jaialdia irekitzeko. Eta gero atzetik etorriko dira beste hainbat talde, Kaotiko, La Txama, Tata Denso, Tremenda Jauria, eta jaialdia itxiko du eskerraldekoa bertakoa den DJ Jon Labandak, gutxi gora bera 3 orduko teknosaioa egingo du eta 3etan itxiko dugu jaialdia. Santurtzik, Portugaletek, Sestaok eta Barakaldok Euskal Herriko eskualderik populatuena osatzen dute. Eustaten datuen arabera, 4 herrietako biztanleen 27% inguru da euskalduna batez beste, eta 45% baino gehiagok ulertzen du euskara. Egoera kezkagarriaz jakitun, iraultzen saiatzeko aletxoa jarri nahi du urtero EZK Fest jaialdiak. Bakizu ez dela erreza, azkenean Euskal Herriko beste leku askotan bezala, euskarak egoera zaila bizi du. Bakizu Euskal Herriko mendebaldean gaudela, muturreko mendebaldean, gaztelaniaren eragina oso komplikatua da, gure herri hauek ez daude bat ere ez dakite babestuak euskararen aldetik, ez da esango nuke, ez daudela Euskal Herriaren erdialdean beste ingurun euskaldun batek inguratuta eta zera egoera komplikatua dauka. Ezagutza maila badago, herri guztietan esango nuke laurden batek behintzat euskara ezagutzen duela, era batean edo bestal, euskaraz egin dezakeela, ulertu dezakeela, baina gero kaleko erabilera oso basua da. Eta oso kezkagarria den egoera da, baina iraultzea ere oso zaila, hainbat konturengatik. Azteko batzuetan erraztasunik ez dagoelako maila aldetik, beste batzuetan igual erregistro informal egirik ere ez daukagulako lagun artean hitz egiteko, eta horrek guztiak gauzak zailtzen ditu. Eta bestalde batetik, euskalgintza eta euskal kulturaren adierazpenak nola ikusten ditugu, askotan sokoratuta, txoko batean egiten ditugu eta ibiltzen gara eta jende oso ekintzailea eta hemen bizitza osoa eman duena eta orain beste batzuk orain hasten ari direnak eta kriston lan egiten dutenak. Baina horri ikusgaitasuna edo ikusgarritasuna ematea honelako eskualde batean, hain handia izan da eta daukan soziologia izan da, komplikatua da, baina horretan gabiltza.
Eta horretan jarraituko dute hemendik aurrera ere geratzeko etorri den hitzordua delako. Bai, gure asmoa hori da, behintzat. Eta zintzoa izango naiz, urte guztietan beldur berdinez egiten diogu kontuari. Hasten gara eta gero askotan sarreren salmentak eta egon daitezkeen diru sarrerek agintzen dute jaialdiaren gainean. Esan nahi dut, lehen ere esan dut, autogestioan antolatzen dugu eta noizbait gerta daiteke autogestio horrek porrot egitea eta jaialdi antolatzeko aukerarik ez edukitzea. Orduan, bai, indarrek irauten duten bitartean eta autogestiorako aukera horrek irauten duen bitartean, jakina, baietz, gure asmoa da, urtean behintzat jaialdia egitea eta urtean behin ezin bada, igual, ez dakit, ekimen txikiagoak egitea ezkerraldeko auzoetan, herrietan, igual apur bat gure gaitasunen araberakoak edo apur bat gure gaitasunen neurrian, hobeto esan da. Eta batzuetan urtean behin ezin bada, bi urtean behin behintzat jaialdi antolatzea bada gure asmoa, baina gure asmoa ere bada ez bakarrik egun batean honek lur hartu bezala ezkerraldean, baizik eta beste batzuetan egin dugun bezala, beste egun batzuetan ere ekimentxoak egitea, adibidez kontzertu batzuk gaztetxeren batean, edo beste plazaren batean, bestelako adierazpenak ere sartzea gustatuko litzaiguk, askotan hitz egin dugu antzerkiaren inguruan, askotan hitz egin dugu poesia gintzaren inguruan, bersolaritzaren inguruan, aurreko batean Portugaleteko merkatuan hemen bertan ere Anjon Telleriaren bakarrizketa bat eduki genuen, antolatu genuen, afari batek lagunduta eta gutxi gora bera hori da gure asmoa. Honi jarraipena ematea eta beste aldagai batzuk, beste variable batzuk sartu alba izkigu kontu honi, sartuko izkigu, baina autogestioak irauten duen bitartean hori argi eta garbi. Parranda soil bat baino gehiago izaten ohi da festivala eta Euskal Herri luze zabaleko pertsona oro besoak zabalik hartuko dituzte Portugaleten. Nik esango niek ez dela juerga soil bat, ez dela parranda soil bat, ezta? Lehen esan dugu moduan, hainbat gauzaren inguruan, hainbat konturen inguruan antolatzen den jaialdi bat dela, eta uste dugu jende multzo batek edo persona multzo batek ere hori baliotan jartzen duela. Esaten badugu autogestioan eta auzolanean antolatzen dela, nik uste dut jendearen gandik apur bat hurbilago daitekela, edo jenteak senti dezakela apur bat hurbilago kontua, euskaratik eta euskaraz egiten bada, kontziente gara kartzen ditugun talde guztiak ez direla euskaldunak eta ez dela etengabe euskara entzungo holtzatik edo altabozetatik, baina saiatzen gara egiten dugun guztia euskaraz komunikatzen, orduan ulertzen du jende batek ere igual hori balioetan jartzen duela eta hori geure buruari zertzen dizkiogun irizpide horiek guztiek apurat berezi egiten dute. Oso bertakoa, oso tokikoa dela esango genuke eta berezia da. Igual guk barrutik oso era berezian ikusten dugu, gero igual beste ikuspuntu batetik beste era batean ikusten da, baina egunaren amaieran eta jaialdiaren ateak izten ditugunan batzuetan ez dizut esango negarrik edo negarrak irteten digunik berrietatik, baina esango nuke emozionantea dela herri guztietako jendea ikustea horrelako gauza bat auzolanean antolatzen, barraren alde honetan, antolatzaileon alde honetan eta barraren bestaldean, ezta? Jakin beza bide batez, oraindik ere sarrerak salgai daudela, azken orduan jaialdira animatzen diren horientzako. Orduan, oraindik ere badago azken aukeratxoa, azken orduak sarrei azken bultza emateko. Sarreren diru sarrerak ere bultzadatxoa ematen dio jaialdiari eta espero dugu azken ordu hauetan ere azken poltsatxo bat saltzen den lasaitasuna handiagoz egiteko jaialdiari. Egunen baten Euskal Herria zuzenean festibalak duen erreferentzialtasunaren gutxienez laurdena izateko ambizioz, aurtengoa ospatu gabe, hurrengo urtekoan buru belarri dabiltza dagoeneko, txikitasunetik, apaltasunez eta hazteko gogoekin. Gaurkoan, Arima taldearen jantzi abestiarekin emango diogu amaiera albistegiari.
Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Astelehenean izango gara berriro bueltan. Mila esker zuen arretagatik eta asteburu ona pasa.